Kaixo guztioi, jarraitzen dugu sinematikako ariketekin. Kasu honetan 52. egingo dugu, eta gogoratzen dizuet, ariketa hauek atera ditudala JM Aramendia irakasleak sortutako PDF bat, zientan teoria, ariketak eta agertzen diren, beraz eskerrak emotea, eta bagoaz ariketa ebastera. Lehenik eta behin esatea, hau bezalako ariketak ebasteko, hau bezalako pausua jarratzen ditugula, lehenik eta behin identifikatu behar dugu zein buruketa mota den, HZU, HZUA, parabolikoa edo horrelakoak, egingo dugu marrazki edo diagrama bezalako bat irudikatzeko egoera, gero buruketa mota horrekin lotuta dauden igidura ekuazio orokorrak jarriko ditugu, ariketaren enuntziatutik saiatuko gara parametroak edo datuak lortzen, eta kombinatzerakoan, hau da, datuak gure igidura ekuazio orokorretan sartzerakoan, lortuko ditugu igidura ekuazio zehatzak. Eta azken ikusiko dugu ariketak zer eskatzen digun eta zelan ebatziko dugun. Vale, ariketak urrengoa esaten digu daukagula hegazkin bat, eta hegazkina jarraitzen du pistan eta momentu batean hasiko da aireratzen. Aireratzeko izan behar ditu 360 km/h abiadura. Pasatzen bat dugu metro segundetara, 100 metro segunduko abiadura. Esaten digute baita ere, hegazkinaren motoreak lortzen duela 10 metro segunduko azelerazioa, esaten digute azelerazioa, abiadura aldatzen da, horrek ja pista bat ematen digu jakiteko, igidura zuzen uniformeki azeleratuan gaudela. Badakigu alde batetik azelerazioa konstantea dela, eta beste alde batetik hegazkina mugitzen da dimentsio bakar bateko errepide batean, horregatik da zuzena. Bale, orduan eskatzen digutena da, zerotik hasita, hau da, geldirik hasten bada, zein izango da errepideak izan behar duen distantzia minimoa azelerazio honekin hegazkinak puntu honetan abiadura hau izateko. Igikari bakarra daukagunez esango dugu hasierako posizioa hau dela, hau da, izan behar duen 0 metro den honetan, eta baita esango dugu hasierako unea TB0 balio duela 0, zergaitik igikari bakarra dagoelako. Jarriko ditugu igidura informeko ekuazioak, eta ordezkatuko ditugu momentuz ezagutzen ditugun parametroak. Hauek dire igidura zuzen uniformeki azeleratuaren igidura ekuazio orokorrak, letrekin jarrita, eta parametroak horiz markatu ditut. Azkenean, bezalako ariketetan, parametroak izango dira hasierako posizioa, hasierako abiadura eta azelerazioa. Ordezkatzen baditugu, hasierako posizioa eta hasierako abiadura 0 direnez, 0 agertzen dira leku askotan, eta azelerazioa agertzen den lekuan 10 jartzen dugu. Zein izaten da hemen egiten dugun akatsa? Nola ariketakia esan digun bukarako abiadura hau izan behar dela, beti daukagu tentazioa nonbaiten sartzeko, edo V edo V0, eta sartzen ditugu modu automatikoan jakin gabe zer egiten ere garen. Posizio eta abiadura ez dira parametroak, dira aldagaiak. Orduan nire gomendapena da, hasiera batean bakarrik jartzea parametroak, hau da, ariketan konstante mantenduko diren horiek. Gero txukuntzen dugu hau, eta gero hau izango da, erabiliko dugun informazio bat, baina hau izango da baldintza bat, ez parametro bat. Eta ezberdintasun hori egitea, ezinbesteko ez nuke esango, egin daiteke ariketa hori jakin gabe, baina akatsak hortik datozte askotan, ez dugula ezberdintzen ariketaren parametroak, hau da, datu batzuk ez dina aldatuko zergaitik. Abiadura hemen 360, baina hemen abiadura 0, eta bitartean zerbait izango du, hau da, abiadura aldatzen duen zerbait da. Ariketan zehar, abiadurak balio ezberdinak hartzen ditu, aldagaia da. Horregatik ez da gomendagarria, zuzenen aldagaiaren lekuan ja balioa jartzea. Beraz, momentu egingo duguna da, hau txukundu eta hau izango da erabiliko dugun baldintza, eta ez parametroa. Dagoeneko jarri ditugu igidura ekuazioak. Hemen jartzen dugun kortxete da adierazteko biak adierazten dutela igikari berdinarekin, bale? Informazio ematen digutela igikari berdinari buruz. Beraz hau daukagu. Bale, orain ebazten hasi bargara. Esaten digute, ea zenbatekoa den luzera hau, lehenengo segunduan egiten duen distantzia. Hemen ikusten dugunez, ematen diguten datua baino, baldintza da, hemen izan behar duela 360 km/h, hau da, 100 metro segunduko abiadura. Baldintza hau, eta dut horiz jarriko dut berdez, baldintza hau landu behar dut hemen agertzen diren ekuazioekin. Eta nire galdera izango litzateke, baldintza hau zer esaten dit, non egongo den hegazkina edo zenbateko abiadura izango duen. Zergaitik, posizioari buruzko zerbait esaten badidate, hau erabili behar dualako. Baina ematen badidate informazioa, abiadurari buruz kasunetan bezala, erabili beharko dudan ekuazioa bigarren hau izango da. Beraz, abiadura den horretan jartzen dugunean bukaeran izan behar duen abiadura metro segundutan, lortuko dugun denbora izango da emetik ona mugitzeko hegazkinak behar izan duen denbora. Hain zuzen ere, 10 segundu. Beraz, dakiguna momentuz da, pistaren bukaerara heltzeko hegazkinak barituela 10 segundu. Hori da daukagun informazioa. Hori izaten digute,
Kalkulatu zenbatekoa den pistaren luzera. Luzera zeri egiten dio aipamena. Espazioari edo abiadurari. Luzera hitz egiten du emetik onarte dagoen distantzia. Hori kalkulatzeko lehenengo ekuazio erabili behar dugu. Zergatik galdetzen digutelako zein den posizio hori. Hau da ez dakiguna. Baina orain zer da dakiguna, zenbat denbora behar duen hegazkinak hemen egoteko. Hau da, aurrekoan esan digute zein den izan behar duen abiadura eta horrekin denbora artera dugu. Orain kontrakoa, gu badakigu hemen izango duen denbora zenbatekoa den 10 segundu, ezagutzen dugu hau, eta lortu nahi duguna da isa. Orduan ingo duguna da 10 segundu hauek sartuko ditugu gute honetan, eta honela jakingo dugu hegazkina non dagoen 10 segundu horiek pasatu direnean. Hain zuzen ere, pistaren bukaera non dagoen. Vale? Pistaren bukaeran 10 segundu, sartzen dugu 10 segundu horiek te honetan, eta ikusten dugu isa bukaera, hau da, posizio hau direla 500 metro. Beraz, jadakigu hau dela 500 metro. Abiaduratik jakin dugu zenbat denbora behar esan duen hona heltzeko, eta behin denbora hori dakigunean, sartzen dugu beste ekuazioan, eta badakigu zenbateko distantzia egin duen. 500 metro, hain zuzen ere. Orain begiratzen ditugu beste galderak esaten diguten hegazkinak lehenengo segunduan egin duen distantzia galdetzen diguten ez, hau ekuazio erabili beharko dut, eta gainera ematen digute denbora lehenengo segunduan. Beraz, 1 segunduan sartzen duanean, ikusiko dugu zenbateko distantzia egin duen, hemetik egongo dela. Eta azkenik, hegazkinak pistaren gainean ibiltzean azken segunduan egin duen distantzia. Bale, eskatzen digute 0tik 1 segundura egin duena, eta gero eskatzen digute 9 segundutik 10 segundura egin duena. Hau esko errazago izango da, hau egitea baino. B atala egiteko nahiko erreza. Ekuazio betatik abiatuta, esaten digute lehenengo segunduan egin duen distantzia, kalkulatuko dugu lehenengo segundu horretan non egongo den, beraz, posizioaren ekuazioan T dagoen lekuan bat jarriko dugu, beraz, bost bider bat karratu eramaten du 5, horrek esan nahi du, lehenengo segundu horretan egin dituela 5 metro, badakigu hau izango dela T berdin 1 segundu duenean, eta posizioa dela 5 metro. Orain, galdetzen digutena da, azken segunduan egindakoa. Horretarako ingo duguna da kalkulatuko dugu hegazkina non dagoen 9 segunduan, hegazkina non bukatzen duen, badakigu non bukatzen duen, eta modu horretan kenketa bat egiten, azkenean interesatzen zaiguna da jakitea T berdin 9 segundu direnean non dagoen, eta nola dakigunez T berdin 10 denean hemen egongo dela, kenketa batekin lortuko dugu. Beraz, sartzen badugu 9 segundua, ikusten dugu 9 segunduan, ekuazionetan 9 sartzen badugu, ikusten dugu 9 segunduan dagoela 405 metroan. Beraz, hemen dagoenean egin dituela dagoela 405 metroan. 9 segunduan hemen badago, eta 10 segunduan 500 metroan badago, bazkenean hemen egertzen dela da 10 segunduan dago 500 metroan, 9 segunduan 405 metroan, kenketa hori eginez gero, ikusiko dugu azkenengo segundu horretan egin dituela 85 metro, eta hori da atalaren erantzuna. Fijatzen bagara, lehenengo segunduan egin ditu 5 metro, eta azkenengo segunduan 85 metro. Zergaitik, azelerazioa daukanez, geroz eta azkarrago mugitzen da, geroz eta distantzia gehiago egiten du segundu bakoitzean, eta hemen daukagu adierazpen argia hori ikusteko.